hil arte bizi. Min bizia. Hil, bizi. Hil minez. Hori datorkit burura. Hiltzea noiz. Nola hil. Ezin pentsatu. Ezin bizi heriotza aurrean izan da. Minbiziaren dolua. Bildurra. Etorkizuna. Oraingoa bizi. Gero, hil. Baina hil arte, bizi. Desberdin bizi. Minbiziaz, baina aurre eginez. Gerora begira. Amorrua gaindituz. Haserrea bideratuz. Haserre aldarrikatuz. Automaitasuna landuz. Automaitasuna iraun. Sentimenduen tiobiboari bidea eraikitzen. Naizen emakume libre horren bila beti. Minbiziaz bizi, me cago en Dios. Kaixo, aizte. Kaixo, Laura, zer moduz? Ondo, eta zu? Ondo esan beharko. Zelandoa hilabetea bizitza. Ondo. Ja, eguraldi erdi hobea izan dugu egun batzuetan, eta horrek beti animoa pizten du, nola baitez? Bai, badator udaberria. Eta udaberriarekin batera. Trantsizioa, bueno. Udaberriarekin batera. Korrikare badator. Aizte, zakit enteratu zaren. Bihar hasiko da, eta atarratzen amaituko da. Ez, atarratzen hasiko da. Osea, atarratzen hasiko da, eta Bilbon amaituko da, 29an. Eta, bueno, gauza fuerte bat pasada. Guk hau ez genuen espero, aurreko saioan, de hecho, Runnerren kontrako... Adierazpen zuzenak egin genituen. Bai, ez gaude alde, hori egia da. Baino, Runnerren alde ez, baino, bapatean, korrikaren alde, bai, euskararen alde, ere bai, eta euskara irakastearen alde, komeni zaigu. Orduan, gauza fuerte bat aitortu behar dizuegu. Laura, zer egingo dugu Gasteiztik korrika pasatzen den egunean? korrika. Edo lako zerbait. Eski oso fuertea da. Nik ez dut korrika egin DBH-tik. Edo autobusa galdu nuen azkenengotik. Eta spoiler batzuetan nahiago dut autobusa galtzea. Baino, bueno, gora lea, gora balea, gora korrika. Eta, pues, kriston ilusioa egiten digu. Hor egongo gara, Virgen Blancan, ikusiko gintuzuen bideo baten agian. Lekuko batera maten. Eta, ba, horixe. 27 da, ez? 27 ostirala. Gaueko 11etan. Animatzen zaituztegu gurekin korrikara etortzea. Bai. Etortzera, hobeto esan da. Bai. Baina, bueno, gure ustez ez dugu korrika askorik egingo. Ez dugu egin nahi behintzat. Eta gainera gure kilometroa aldapa gora denez, ikusiko dugu ea nordoan azkarrago. Gu edo azkenengo datorrena. Aurreratuko gaituzte? Bueno, ez dakigu. Baina, bueno, ziur kriston giroa egongo dela, beraz hurbildu, animatu korrikara. Orain, 2 aste hauetan, korrika egin behar da. Peina egin dezakezue, ikus dezakegu, ja egun hauek pasata, berriro Runnerren aurka, no sike. Baina, digo, gauza bat da korrika egitea rollo, kilometroa egingo du, taleako kilometroa edo, alabediko kilometroa, gaztxiko kilometroa. Baina, moda bihurtzen ari da, korrikan, alik eta kilometro gehien egitea jarraian. Ez que, runnerrek, korrika izan arren,
Osa, berdin zain zainen kilometroa. Pesoeko kilometroa. Ba, no, ani ere, porque kilometro bat gehiago da. Que la peña no está Bueno, bien. pesoeko kilometroa. Well. Bueno, horregatik zen. Bueno, es que, vale, ya... genitalak neurtzearen aurka, ere bai. Eta horrela pokatun egitearen aurka. Hori beti. Baina, bueno, hori, etorri gorekin korrika egitera. Bai. Eta, pues, hortaz aparte, niri, hasierako laburpen hau, eske, batzutan esate dut, eske ez dakiz zer egin, gauza asko daude komenta ditzakegunak, ze, bueno, gauza fuerteak gertatzen ari dira, orokorrean, eta gertatu dira, baino, justo atzo bertan, greba eguna izan zen, Bai. soldata, 1500 gutxieneko soldataren alde, eta bueno, pues hori ekarri dugu. Horrela, laburpen txiki bat eta bertakoa egitearren, gaur hau, bihar beste gauza bat. supongo. Bihar korrika. Bihar korrika. Eta pues horrekin, hori esan da, aurkeztuko dugu gure Hori. gaurko onbidatua. edo Hasieran zer entzun esan. dugune poemarekin, ez? Nik uste pistatxo bat edo eman dugula gure gonbidaturena, naiz eta bideoa klikatzen dutenean jamarakiten norden. Hori, ane landeta da ikusi eta entzun duzuena, bueno, ba, bere minbizi prozesuari buruzko edo horrekin lotutako poema gogor bat irakurtzen. Eta, bueno, Inurri elkarteko kide bat dakargo gaur gurera. Beraz, nahi duzunean, pasa. Naiara Ormazabal. Bueno, Naiara, ongi etorri. Kaixo, arratzaldeon. Zer moduz? Ba, txarrak enduta ondo, guk esaten dugun bezala. Txarrak enduta ondo, Ez da gutxi. hori da. Bueno, Naiara, Naiara Ormazabal, Gasteiztarra, udal aurreskoletako hezitzailea eta Inurri elkarteko kidea. Bai. Zergatik uste duzu, beti hasten dugu saioa galdera honekin, zergatik uste duzu ekarri zaitugula? Bueno, ba, nik uste dut modu bat dela ere aldarrikatzeko guk ikusi duguna edo bizi izan duguna gure gorputzean eta gure bizitzan. Eta nik uste dut, ba, bueno, aukera dagoela ere inurritze prozesu honetan dagoen jendeak ulertzeko ere nola bizi dugun guk. Ez dakit erantzun dudan. Igual zara orain arte ondoen erantzun duen pertsona. Bai? Fíjate, ez dugu punturik ematen, baino. Hori, Inurri elkarteaz ari gara, eta bueno, nik personalki ezagutzen dut, baina bueno, baliteke gure entzule askok Inurri elkartea ez ezagutzea, nik behintzat gainera hasieran asko lotzen nuen, bueno, usurbile inguru horrekin Bai. ez, eta jakitea, bueno, ere Euskal Herri mailan edatuta dagoen elkarte bat dela ere, ba, garrantzitsua izan daiteke edo norentzat. Eta hori, kontatuko diguzu pixka bat zer den Inurri elkartea, zeren baitan sortzen den, ze beharri erantzuten dien, eta... Ba, Inurri Guzti. elkartea 2019an sortu zen, Julene izan zen, bueno, eta da elkartea sortu zuen pertsona, berama gaixorik egon zen minbiziarekin, 10 urte inguruko prozesu luze batean ibili zen, eta azkenean berama hil zen. Beramak orkatilean inurriak zituen, tatuatuta, eta orduan berak erabaki zuen horren ondoren, ba, bueno, ba, zerbait egin nahi zuela minbiziaren inguruan, gehien bat minbizia tabu bezala ikusten dugulako, epai asko egoten delako horren inguruan, eta orduan berak sortu zuen, bueno, Usurbilen sortu zuen elkartea, eta bueno, beste pertsona bati galdetu zion, Mireni, kasu honetan, eta beraien artean erabaki zuten taldea sortzea. 2019an sortu zenean, ba, bueno, gauza oso erresa edo ez, ba, hurbilekoa zen, baina bueno, konturatu dira urteetan zehar, jende askok behar duela egoera desberdinetan dagoen jendea dagoela, eta behar dutela ere tribu bat, ez? Guk esaten dugu tribu bat garela. Guk beti esaten dugu inurri batetatik beste 1000 inurri sortu zirela, eta saretze bat da hau,
eta horrela ikusten dugu guk. Eta, bueno, gutxi gora bera esan duzu, ez? Saretze horretan zabiltzatela. Eta zure ustez ze funtzio betetzen du elkarteak? Bueno, lehenengoa gehien bat tribua garela. WhatsApp talde bat daukagu Inurrien artean. Bueno, WhatsApp talde baten beste 40 WhatsApp azpitalde dauzkagu, hori egia da, ez? Bakoitzak daukagulako bere zonaldeko WhatsApp taldea, baina bueno, gero WhatsApp taldea erabiltzen dugu, gehien bat gure arteko informazioa pasatzeko, tratamenduak, kremak, 1000 egoera ematen dira, oraintxe bertan ere ia egunero hitz egiten da baja egoeran dagoen jendearen inguruan, ez? Nola bete paperak, pago directo, ez dakiz zer, ez gara zertaz enteratzen. Adibidez hor, Inurriek ere egin dute zerbitzu juridiko bat sortu, ikusten dutelako arazo pilo bat ditugula, baina gero gehien bat partekatzen duguna da gure esperientzia. Orduan, badakigu prozesu bakoitza desberdina dela, bakoitzak minbizia modu desberdin batean eraman dezakela edo, hori dena onartzen dugu, ez dugu inore paitzen, taburik gabe hitz egiten dugu, hitz egin dezakegu egun batean kremen inguruan, beste batean sexualidadea, soru pelbikoa, gai desberdinak daude, hor, egunero taldetxoan, eta horretaz gain, 1000 gauza gehiago egiten ditugu, retiroak, divulgazioa, formakuntzak. Egia da, dirua, gaur egun gehien lortzen dugun dirua da kamisetak eta merchandisingaren ondorioz edo. Eta horrek laguntzen digu, beste 1000 gauza gehiago egiteko. Gipuzkoan egiten ditugun gauzak, egiten diren gauzak, dira medikuetara ere akonpainamendua egin, han ere badaukagu soru pelbikoko pertsona aditu bat, psikologoak eta dena, eta orduan, diru laguntza desberdinak lortzen laguntzen dute ere. Araban hor gaude poliki-poliki, baina bueno. Bai, ez, eta kanpora begira ere, bertso saioak ere antolatu izan dituzue, Inurri eguna, ez, ari dela ere, nik esango nuke behintzat, Euskal Herriko gizarte txiki honetan ari dela bere erreferentzialtasuna hartzen nola baitez? Bai, niretzat bertso saioak dira zerbait oso deigarria. Gasteizen behin bakarrik egin da, iaz egin genuen eta gainera euskararen bilera bat zegoen ere, eta orduan uste dutena izan zela pixka bat kakanastea. Baina hor egiten dugun azkenean da bertsolariekin gure esperientzia kontatu, edo gure urte hauetan gertatu zaigun pasarte bat kontatu, eta beraiek pasarte horren inguruan bertsoa botatzen dute. Oso, jende guztiak esaten du oso berezia dela, ni gomendatzen dizuet etortzera, zeren benetan, gainera, nik uste dut Inurritegia daukan gauzetako bada bilusten garela, eta kontatzen dugula gure esperientzia guztiz, eta ez daukagula taburik horrekin. Minbizia guri etorri zaigu, baina beste don hori etorri alzaion bezala. Orduan, hortik hasita. Bai, eta, klaro, gero jarraituko dugu Inurrien lanari buruz hizketan, baina, galdetu nahi genizun, zuk minbizia izan duzunean, ea zure prozesuari buruz hitz egin nahi duzun, ez dakit kontatu nahi duzuna... Begira, niri 2022an bularreko minbizia detektatu zidaten, adibidez, hor bai ikusi nuen, ez dagoela kanpora dantza erakusteko modu bat zer bizi dugun. Nire inguruan ez nuen inor ezagutzen bularreko minbizia pasata, bai beti entzuten duzu honek izan du, baina egia esan da, hurbileko pertsona bakarra izan nuen, eta orduan, zalantza piloa suertatzen dira hor, lehenengo zalantza da sendatuko naiz. Ez? Eta orduan, horrek ekartzen ditu egoera desberdin pilo bat, ez? Bizitzaren aurrean zailak direnak, ez? Ez dakizulako amildegi baten aurrean jartzen zaituzte. Eta egunero
automatiko batean sartzen gara, gu lehen kafe bat hartzen egon garenean ere hitz egiten genuen horretaz, ez? Automatiko batean sartzen zara eta batean zer da okerren eraman duzuna, ez? Eta, bueno, batzuk gauza bat eramaten dute okerrago, nik adibidez okerren eraman nuena izan zen ja lanera buelta egin behar nuenean, eta batean esaten nuen, bueno, guk askotan esan dugu kamiseta atera behar dugula, eta orain zer. Zeren batean egunero medikuak dituzu, egunero edo 2 egunean behin, eta batean esaten dizute 6 hilabete barru ikusiko zaitugu. Eta esaten duzu, wow! Eta daramat 18 hilabete egunero medikutara joaten. Orduan, batean topatzen zara beldur hoiekin, ez? Ordura arte ikusi ez dituzun beldurrak. Eta, bueno, automatiko batean sartzen garenean ere, jendeari esaten dizu ondo nago, baina batean hor sortatzen diren gatazka guztiak eta niretzat adibidez, ni psikologora joan nintzen, gauza hauetaz askotan ez da hitz egiten, psikologoa, sexologoak, nutrizionista bat behar duzu, ez? Eta, bueno, guk horre aldarrikapen asko egiten ditugu horren aurrean ere, eta, bueno, bizitza dagoen egoera honetan, disruptor endokrinoak, bueno, ez? Gero ez da hitz egiten askotan, guk menopausia induzitu badaukagu, bularreko minbizia izan dugun gehienok, hormonala da gure minbizia, orduan, bueno, egoera desberdin asko daude hor, eta saiak dira, orduan, bueno. Eta gero askotan jendeak uste du sendatuta gaudela, ez? Osea, ni adibidez garbi nago, ez daukat zelula txar bat ere ez gorputzean, baina 10 urte gehiagoko tratamendu bat izango dut hormonala. Horrek eragiten didan guztia, bueno, sendatuta zaude. Ez, igual, ez nago sendatuta, ezin dut, bai sendatuta nago, baina ezin dut betiko bizimodu bat izan, ez? Bizitza bat. Bai, aurreko batean, ez? Uste dut zu zinela esaten zenuena, ez? Gauza bat dela kanpora begira, minbizia pasatzea eta, bueno, sendatzea, eta beste gauza ezberdin bat dela minbizi prozesu batean egotea, ez? Zuk minbizia, esan duzuna, sendatuta baldin badaukazu guzti hau komatxo artean, eta ez baldin badaukazu zelula txarre gorputzean eta guzti hori, hala ere, jarraitu behar duzula medikuetan revisioak izaten, medikatzen, orduan, sendatuta zauden arren komi artean, prozesuak jarraitzen duela horrez. Bai, eta nik uste dut hori askenean ez dagoela ikusi, eta zeren pentsatzen dute berriro lanera buelta egiten dugunean, jardun osoan bueltatu zaitezkela, eta igual ez gaude prest, edo ezin dugu. Ni oraintxe bertan jardun oso bat nabil lanean, eta atzaldeko 7:00 ezin naiz mugitu. Orduan, egoera horiek ere ekartzen dizkigute galdera asko, ez? Eta, bueno, guk aldarrikapen pilo bat egiten ditugu horren inguruan, eta bueno, nik uste dut pixkat punk bagarela, ez? Kasu horretan, eta askotan esaten duguna, gizarteari kontra egin bar diogu egoera hauen aurrean, ez daukagulako besterik. Guk beti esan dugu ere, pinkwashingaren kontra gaudela, telebistan hitz egiten da, jarriko dizuet, ez? Horrela, bueno, irribarretxo bat ateratzeko ere, konpresak, ez? Eta gu guztiok menopausia induzitu batekin gaude, ez? Eta konpresen 1% ematen da ikerketarako, eta esaten duzu eta gainera, guri. Osea, bueno, gauza horiek ez, nik uste dut ere, bueno, gu borroka horretan gaude oraintxe bertan, ez? Bueno, esaten baduzu, dirua eman nahi diguzula ikerketarako, zenen gauza pilo bat daude hortik, bueno, eman ondo, ez? Bai, eman ondo eta ez erabili gure irudia zuk saltzeko ere, ez? Ni gaur pertsona batekin hitz egiten ere esaten zidan, ez? Bueno, bularreko minbizia sendatzen den hoietako bat da. Ez, bularreko minbizia asko metastasikoak dira, ez dira sendatzen, eta badakigu ere ikerketa handia izan duela, baina oraindik diru laguntza asko behar da horretarako. Eta orduan, bueno, gure aldarrikapenak horiek dira ere. Eta, bueno, ni gertatu diren gauza askorekin, kodigo postal batek ez du zertan zer ikusia izan behar zure tratamenduarekin, eta gertatzen ari da. Orduan, bueno, hor daukagu ere gure meloia, guk esaten diogu meloiak irekitzen ditugula, WhatsApp taldean, batean, bueno, gaur beste meloi bat irekiko dut, eta orduan bat hasten da horrekin. Bai. Igual hau edo, bai. Hori, hitz egin duzu pixka bat, ez, noiz izan zenuen minbizia eta, baina, bueno, falta zaigu kronologia horretan, bueno,
noiz ezagutzen duzun inurri elkartea, ez? Aipatu duzu nola baite abismo baten aurrean zeundela inurri elkartea ezagutu aurretik edo, bueno, bentsat minbizia diagnostikatu zizutenean gertuko bat zen eukara, noiz sartzen da hor inurri elkartea? Niri 2022ko ekainean detektatu zidaten bularreko minbizia eta nik ja urrian inurri ezagutu nuen. Lagun baten bitartez ezagutu nuen, lagun batek esan zion bera inurri zela, eta orduan lehenengo kontaktua, egiten dena da, harrera modu bat egiten da, eta orduan nik Julene deitu nuen, telefono zenbaki bat zegoen hor, eta orduan berarekin telefonoz, ez dakit 40 minutu edo egon ginen hitz egiten, kontatu zidan bere historio guztia, ni kontatu nion ni ze momentutan nengoen eta dena, eta 2 astetara edo ordizin bertso saio bat zegoen, eta orduan nik erabaki nuen bertso saiora joatea ezagutzeko inurritegia eta inurriak. Eta orduan bertan ezagutu nituen, eta gainera ni nire izakera oso irekia da, eta orduan ara iritsi nintzenean, 8 inurri zeudenan, aurkeztu zizkidaten, eta Julenek esan zian lehenengo gauza zen naira podcast batzuk egingo ditugu. Animatzen zara, eta esan, bai. Eta orduan azaroan ja podcast batzuk grabatu genituen minbiziaren inguruan, gauza desberdinen inguruan hitz egiten da, zen 14 podcast desberdin dira, profesional desberdinekin ere. Eta ja hor, sartu nintzen baruraino. Ni edo sartzen ez guztiz edo eserrez. Claro. Claro, eta igual hau entzunda ere norbaitek pentsa dezake, ez dakit, ea parte har dezaken edo zeinek, edo zer egin behar den, zelan hurbildu, agian kontatuko diguzu pixkat, hor entzuten gaituztenek ere, izatez, web orrialde bat daukagu, eta bertan telefono zenbaki bat agertzen da. Iaz ireki genuen Usurbilen harrera leku bat ere, orain arte ez egoen harrera lekurik, eta ja lokal bat dago, eta baina horretarako hitzordu hartu behar da lehenago, zen ez duguna nahi da, mantentzen dena beti da jendearen intimidadea. Zen batzuk prest daude esateko minbizia dutela, beste batzuk pelukekin agertzen dira, orduan bakoitza bere prozesu momentua dauka, eta orduan gu horrez gara sartzen esertarako. Eta orduan ja hortik aurrera, inurritegiko norbaitekin jartzen dute kontaktuan, gehienetan gero, batzutan jartzen gara kontaktuan, tratamenduaren arabera, edo, igual konexio gehiago izan da, eta orduan ja, hortik aurrera aukera desberdin batzuk ematen dira. Badaude 2 aukera, bat da jende guztiari irekita dagoen aukera dela inurritegia ezagutzea, eta gero beste bat da bazkidetza. Oraintxe bertan uste du 280 bazkide inguru garela, eta hori orduan urtean kuota bat ordaintzen dugu, eta baina aukerak dauzkago, retiroetara, informazio gehiago lehenago jasotzen dugu, azkenean pizkatxo bat, inurritegia babesteko. Baina edo nore joan daiteke ara, hori bai, telefonoz deituta, hasiera merchandising-a bertan saltzera erabaki zen, baina gero ja ez, eren babestu behar da handagoen jendea. Eta hori, orduan izan inurri da gure web orrialdea, izaninurri.eus, eta hor agertzen da euskeraz eta erderaz dago orrialdea, eta edonork sartu daiteke eta begiratu informazio guztia. Eta hori, inurri dago irekita minbizia duen edonorentzat, ez da bularreko minbizia edo... Hori da, minbizia duen edonorentzat, ia dena emakumeak gara, horretaz asko hitz egin dugu, oso gizon gutxi daude, zeren azkenean, talde feminista eraldatzaile eta taburi gabekoa gara, eta azkenean gehienak eta emakumeak gara. Orduan, nik uste dut gehiago dagola eginda emakume taldea sortzeko, baina, badaude mutilak ere, gizonezkoak dauzkagu. Eta gero egiten dira adibidez talde terapiak eta egiten dira, eta hor bai egiten da inurrientzat, familiakoentzat, behar duen jendearentzat ingurukoentzat ere sortzen ari dira gauza desberdinak uste dugulako babes hori ere eman bar dela. Vale. Hau listo ez? Bai, orduan hau. Bai.
Bai. Dale. Esan duzu meloi batzuk zabalduko genituela, eta guk ere pentsatu dugu batzuk, igual beste asko ez ditugu aurre ikusi, Baina, bueno, pixkat lehen esaten zenuenarekin eta konpresak aipatu dituzu, bueno, justo minbizia eta bereziki bular minbizia oso zurituta daude, ez? Hor, lacito la rosa, eta konpresen iragarki hoietan ematen du zera la rosa dela, ez? Etorri naiz Laura kamiseta proposarekin, gaur más punk menos pink. Hori da. Eta hori, esaten duzue minbizia ez dela rosa, marroi bat dela, ez? Ez dakit, zelan ikusten duzu hor iruditegia edo zurik eta hori, ez? Ze iruditzen zaizu, ze behar da, bueno, kamiseta horrek asko esaten du, ez? Bai, bueno, nik uste dut borroka ikaragarri bat dagoela hor. Ez dakoagula, egiten goazela gauzak, eta nik uste dut ere irekitzen ari garela meloiak. Gure kasuan adibidez aplikazio bat izaten dugu disruptore endokrinoak edo, horrelako produktuak. Disruptore endokrinoa da hormona alteratzen duen edozein produktu. Eta gure kasuan hormona alteratzeak esan nahi du beste minbizi bat izan aldugula. Orduan, karo, guk adibidez aplikazioak erabiltzen ditugu, gero joaten gara pixkat hori denda batera sartzen zara, eta erakutziko jasu produktu bat ez daukana, ez dakizer, eta karo, azten dira zuri begira, aplikazio bat daukagu, ez? Bueno, eta orduan, bagoaz lekuz leku ere pixkatxo bat hori aldarrikatzen. Eta azkenean hemen gertatzen dena da minbizia bizitza dela. Eta kasu honetan, farmazeutikak eta leku askok ekonomikoki diru asko ateratzen dute minbizia sortzen duten produktuak eginez. Eta orduan, gure aldarrikapen bat hori da, ez? Ez erabiltzea produktu horiek gure gorputzetan. Baina, karo, hor konstiente gara ezin dugula ezer erabili. Eta gure artean ere hitz egiten dugu, ez? Nik desodorante hau erabiltzen dut, ez daukala ezer krema hau ez dakizer, eta azten zara begiratzen, eta inork ez genuk erabile beharko horlako produktu bat, zeren ja ez da bakarrik guretzat. Ume 12 urteko nerabe batek, neska batek, igual hilerokoa lehenago izan dezake, erabili duelako produktu berezi bat, ez dakizen bat urtetan zehar. Produktu ez ari zarenean, edo zein produktutaz? Kremak, txampuak, gu horretarako, higiene produktuak, tampoiak daukaten kimiko pilo bat, elikagaiek ere, plastikozko taperrak. Ez da bakarrik da, airean daukagun produktua, gehi gorputzean botatzen dugun produktu asko. Eta gure meloia oraintxe bertan bat hori da. Uste dugulako kaltetuak ateratzen ari garela guztiok. Txikiak izan da. Gainera, askotan txampu bat ume bati ematen diogu espuma asko egiten duelako. Eta umeari gustatzen zaiolako espuma hori, baina igual produktu hori okerrena da. Ja. Orduan, karo, hemen dago meloi ikaragarri bat, eta gu gainera ez dakigu ez da nola egin ere ez, baina ekonomikoki irabazi asko dago produktu hauekin. Eta gero gu gara lehenengoak, guri radiazio bat ematen digute minbiziak entzeko, eta da, Txernobilera joango bagina bezala. Eta daukazu radiazio hori 5 urtetan zehar gorputzean. Baina, karo, radiazio hori gehitzen badiozu, beste 40.000 elikagaiak airean dagoena gauza bat beste bat, arazoak sortzen ditu, eta gero eta gehiago. Pentsatzen utzi zaitu Laura hor. Bai, pentsatu guazeman mierda botako ditut nik. Bueno, eta makillajea azkenean badago gaur egun, makillajea ez daukana produkturik eta horrela, edo, ez daukana horren beste. Baina bai. Kriston meloia dago hor. Bai. Eta gehien bat, emakume guztiok erabiltzen ditugun produktuak, zeren gizonezkoek igual gaur egun, lehen hitz egiten zenutela raninen inguruan eta ez, igual gorputza zaintzearen horren barne hasi dira gauza gehiago erabiltzen, baina emakumezkoek nik uste dut gehiago erabiltzen ditugula. Bai, orokorrean. Bai.
Bai, pinkwashing horretan pinkak Irabazten irabazten du du. hor. Bai, guztiz. Pixka bat, meloi honi tirak, aipatu dugune meloi honi tiraka, minbiziaren iruditeriaz aritu gara pixka batez, aipatu dugu pink eta punk eta guzti hau, baina niri iruditzen zait minbiziarekin ere badagoela horrelako gudariaren irudi bat, ez dakit nola azaldu, baina minbizia superatu baldin baduzu eroia zara, irabazi diozu guda minbiziari, eta ez dakit dago horre, iruditzen zait atmosfera beliko moduko bat, nahiko arraro egiten zaidan niri behintzat. Nik uste dut hor dagoen arazoa da ez digutela erakutzi eriotzari aurre egiten. Eta ere ez digutela erakutzi nola akonpainamendu on bat egin hiltzen ari den pertsona baten ondoan, eta kasu batzutan ez da hiltzea, baizik eta gaixotasun larri bat izatea. Eta nik uste dut txikitatik erakutsi digutena da zuk alduzu, dena ondo aterako da, zuk zer dakizuea dena ondo aterako den edo ez. Ez? Osea, Eta gainera baliteke ez ateratzea. hori da. Orduan nik uste du txikitatik ez digutela erakutsi ondoan egoten eta ezerrez esaten ere ez. Ni gaur egun adibidez, lehen ez nuen inor ezagutzen minbizia pairatzen ari zenik edo, eta inori ez diote esan behar izan nola zauden. Baina gaur egun adibidez, norbaitek esaten minbizia detektatu didate, eta nik askotan esaten dit, oraintxe bertan ez dakit zer esan. Eta igual errezago da horrelako gauza bat esatea, eta ez, venga, sentatuko zara, ondo gongo zara, ez? Eta badakigu egiten dela ere modu batean, ez duzulako ikusi nahi bestearen mina. Baina, ez dakit, ez? Osea, zaila da. Baina nik uste dut hor dagoela, ez dizkigut erakutsi emozioak aurrera ateratzen, txikitatik. Orduan, nola lagunduko duzu pertsona bat etortzen zaizunen esatera minbizia daukat edo metastasi bat daukat, nire minbizia ez da sendatzen. Zer esango diozu? Eske zabaltzen ditu, edo planteatzen ditu kriston meloiak. Alde batetik, meritokrazia honen barruan, lortuko duzu animo, edo ez egin, gutzi oso bakoitzari sentitzen nahi duena, eta gero, nik uste ere, konektatzen gaituela, batean sostengatu behar izatearekin, vulnerabilidadearekin, ez? Eta lehen esan duzun amildegi handi batekin, eta hor aukeretako bat izan daiteke Bai, eta gero nik uste dut hor ere badagoela beste gauza bat, eta da minbizia detektatzen dizutenean edo minbizi batzuk oso errez ikusten dira, buruzoi gelditzen garelako, eta orduan hor gertatzen den gauzetako bada jendeak pena aurpegiarekin behiratzen zaituela, eta oso zaila da, ez? Gainera, kimio bat jasotzen dugunean, identidadea galtzen dugu askotan, ez? Azkenean bekainak erortzen zaizkizu dena, eta orduan kaletik zoaz, eta oraindik bizi behar duzu, ez? Jendeak zuri begiratzea, eta esatea, lasai dena ondo aterako da. Eta ematen dizu gogoa esateko, eta non utzi duzu bola, ez? Kristalesko bola bat daukazu, eta ez? Edo, gu aurreko batean pertsona batek esaten zuen ere, jendeak esaten dizu, ez? Bularreko minbizia gaur egun sendatzen da, eta berak metastasi bat dauka. Bere minbizia ezin da sendatu gaur egun. Eta orduan esaten duzu, ez? Zertako sartzen zara. Eta gainera gero erantzuten diozu igual, ez? Pertsona horri. Eske metastasia daukat, eta orduan beste pertsona deskolokatzen da, eta esaten duzu, eta orain zer esango diot? Claro, eske zer esango diozu, hiltzen zaude? Gainera, hori ez, iruditzen zait horrelako egoeretan mundu guztia bihurtzen dela mediku. Bai. Ez, sendatuko zara, egingo duzu, no seke, edo jendeak ez dakiena, ez duena minbizi prozesurik bizi izan, eta ez duena inguruan izan, esaten dizula. Baina, lasai, radio prozesua asko zerrazago eramango duzu kimioa baino, eta da, beti ere, zure arabera, testu inguruaren arabera, egoeraren arabera, ez, baina bihurtzen gara, egia da askotan, ez, jatorrak izatearen zera horretan, edo inkluso guri beste pertsona horrela ikusteak sortu diezaguken pena horretan hori elikatzen dugula,
eta lasaiago gelditzen garela esaten badiogu, jo, nahi ara, pues, sendatuko zara, animo. Eta da, nik nahi dudalako zuzendatzea. Baina, ematen dit, ez dakit, Jo, jendea... baina, ez dakit, kasu horretan ere, hobe izango da, ez dakit. Igual txorra bat esango dut, baina esatea, jo, nik nahi dut zuzendatzea. Nik nahi dut zu. Bai, claro. Como que batzutan, bueno, eske aparte, opinometroa jendeak batzuetan sartu beharko luke mingaina ipurdian, eta pare bat buelta eman. Baina, Bai, hor daude mila gauza, Osea, gauza asko entzuten dira gauza pilo bat, gainera. Eta honekin lotuta, zabaldu dugunez, beste zera hau, aipatu duzu jendearen begirada, ez? Eta, bueno, guk ere programa hau pentsatzen genuenean, esaten genuen, jo, zelan egin eta zer nahi duzu edo zer nahi duzue jendeak jakitea, begirada horrekin lotuta, ez? Edo zuekiko begirada aldatzeko. Agertu da hori, iruditegi belikoa, iruditegi larrosa emakume washing dena, eta beste alde bat guk ez genuena aipatu edo kontemplatu eta zuk ekarri duzuna, tabua izatearen zera horrekin. Orduan zer egin beharko luke jendeak, ez dakit, horrela, hasteko, ez begirada hori aldatzeko eta ez dakit, nolako erantzuna beharko luke honek. Galdera zaila, Bai. Nik uste dut normaltasun baten barne egon bar dela gaixotasun hau, zeren gerota gehiago ikusten ari gara minbizia hurbiletik. Eta horretaz gain, nik bai ikusten dudana da, desberdintasun asko dagoela, emakume edo gizonezkoa izan da, nik askotan esaten dut, gizon bat burusoia, ez diote kaletik begiratzen, arraro. Emakume bat zapiri gabe edo pelukari gabe doanean, begiratzen zaituzte, zu nondik atera zara. Edo igual norbaitek esaten dizu ere, zagatik ez duzu jartzen zapi bat, zuri zer inporta zaizunik zapi bat jartzen badut edo ez. Es fuerte. Orduan, karo, nik uste dut sozialki gaur egun eta gerota aurreratuago gaude honekin, eta horrelako elkarteak behar dira ere ikusteko ez garela eskutatzen. Eta dauzkagun arazoak beste gaixotasun desberdin batzuen arazo berdinak direla, desberdinak dira, baina ulertzen didazu, ez? Badagoela hor, eta normaltasun baten barne gu saiatzen gara gure bizitza aurrera ateratzen kimio baten ondoren, gaixori gaudenean ere, eta orduan gu nahi duguna da, nik lagun batzuekin gertatzen zitzaidan, kontatzen zidaten arazoren bat, eta esaten zidaten, nahi era, ez zauden egoeran zu egonda, eta nik esaten, ni nahi dut enteratu zuei ere gaizki doala bizitza, zure bikotearekin utzi duzula, ez duzula, ez? Zeren askenean hori da bizirik nagoelako ere. Bai, eta nire minbiziak ez du anulatzen zuk esgintze bat izatea. Hori da. Orduan, karo, azkenean egunerokotasunean, guk behar duguna da, egunerokotasun, normaltasun baten barne. Eta gainera, horrek ateratzen digu ere egoera horretatik, ez? Mediku egoera guztiak eta batean gelditzen zara lagunekin, eta zatezu, atzo enteratu nintzen, eta zatezu, venga, kontatu. Ez? Orduan, ikuste dut hor dagoela ere, ez dakit, galdera saia da, erantzuteko. Bai, egia da, bai. Batean nahi dugu melo guztiak konpondu orain momentu baten. Eta horrekin lotuta ere, begiradaren beste parte hau ez, nola akompaina edo nola dezakegu edo nola jaso edo nola, ez dakit, horrela labur. Behintzat, horrelako mierdak ekiditeko jendeari kontatzerakoan, ez dakit, sikiera zer ez egin edo... Zer ez egin, igual ez dugu inoiz bukatzen horrekin. Niri askotan gertatzen zitzaidan eta batzutan esaten nuen, ostras, esaten zizuten, baina oso guapa zaude. Zaude buruzoi, Laura gertatzen dena hemen da, gauza pilo bat gertatzen zaizkizula minbizia duzun bitartean. Eta orduan, hasten gara gure artean hitz egiten WhatsApp taldeetan, eta guzti gertatu zaizkigu 40.000 gauza. Eta azkenean oso zaila da. Eta nik beti esaten dut, nik hau ez diot desio nire, gorroto gehien diodan pertsonari, zeren oso gaixotasun gogorra da.
eta eskerrak gure artean ere akonpainamendu hori lortzen dugun, eta hor konturatzen zara zer den, eske askotan gaixorik zaudenean, esan nahi duzu, mierda bat eginda zaudela, eta zure ingurukoei ez diezu esan nahi, baina inurritegi badaukagu inguruan, eta esaten zu, gaur nago kakastuta guztiz. Eta orduan esaten dizute, ninoa zure etxera. Kafe bat hartuko dugu. Eta orduan pasatzen duzu ordu bete negarrez, porque hau mierda bada, ez dakiz zer, horretarako ere, eta gero inurritegian ere gertatzen ari zaigu, eta hor ere zaurgarritasun egoera asko daude, jende asko bakarrik dagoela. Eta gure artean ospitalera eta akonpainamendua egiten dugu. Norbaitek esaten baizu, ezin dela kimio batera inorekin joan, gu badakigu zer den kimio bat jasotzea eta kaka bat eginda egotea eta bakarrik ospitalean. Zeren kimioak batzutan ez dira ordu beteko gauza. 7 orduko kimioak dira, 9 ordukoak, aste oso bat ingresatuta ospitalean, gu txandak egiten ditugu eta igual batean eguneko ospitalera doan bat igotzen da gelara, bisitan. Guk daukagun gauzetako bat, bakarrik inurriek daramaguna da txapa, pin txikitxo hau, eta gehienetan erabiltzen dugu ospitalera goazenean, eta ordan gure artean oso errez identifikatzen dugu zein den inurri, eta ordan gure artean badugu hor pixkatez, ikusten duzute, begira inurritxo bat hortik. Eta horrela ezagutu gara inurri asko ere. Egiten duzue kriston lana egia esan, elkarri lagundua, ez? Nik esango nuke hori, inurriaren figura ere, nik uste ezin hobeto datorkiola elkarteari, ez? Baina hori, karo, minbizi prozesuak aipatu dugun bezala izan daitezke gogorragoak, arinagoak, suerta daiteke gazteagotan, helduagotan, eta horrek ere asko alda dezake egoera, ez? Ez da berdina gure amona da gora minbiziarekin 80 urte dituela, edo gure amaren kasua, 50 urte dituenean, eta ere, inurrin ere izan dituzue kasuak, ez? Gure adine... Bai, da, 20 urterekin ere, eta... Orduan, hor, gaixotasunaren larritasuna bizi izatea, ea nola azaltzen naizen, bizializatea zuk zure egoera oso antzekotan dagoen jendearekin izan behar du oso garrantzitsua. Oso aberasgarria da, kasu batzutan ere oso gogorra da, zeren gure artean lotura asko egiten ditugu, eta gero, guk adibidez inurritegi barruan daukagun gauzetako bat, retiro bat da, 13 pertsona joaten gara retiro bat, orain egingo dira 2 retiro, orduan, retiro bakoitzan 13 pertsona, baina, eta inurritegian ere, baina lotura pilo bat egiten duzu, eta igual guri adibidez retiroan 3 pertsona joan zaizkigu aurten. Orduan ere, zure egoera berdinean dagoen jendea ezagutzea batzutan, jendeak ez du onartzen. Zeren, egoera askotan hiltzen ari den pertsona bada, eta zure gaixotasun berdina duen pertsona bat. Orduan, lotura pilo bat egiten dira hor, eta saia da ere. Nik ulertzen ditut egoera guztia. Badago jendea ez duela jakin nahi ezer gaixotasuna duen berdineko batekin. Beste batzuk bai, batzuk hasieratik bai, beste batzuk bukaeran, batzutan, ondo zaude hasieran, beste batzutan gaizki, negarrez egon guztia. Orduan, guk errespetatzen dugu, egoera guztiak errespetatzen ditugu, eta hitz egin aldugu edozein gauzataz. Baina egia da, jende askok ez dut WhatsApp taldean sartu nahi, batzutan gai oso gogorrak hitz egiten direlako, eta hor badago zailtasuna ere. Potentea izan behar du, ez? Eta tarteka hor ispilu bat aurrean ere... Osea, ispiluak daukan guztiarekin, alde positiboa, ez? Edo izan dezake konpartitzearena edo sarearena, eta tarteka ere... Gu gero sarean badaude, ematen du orain, ez, pentsatzen nagoela dena dela oso serio guk kriston barra botatzen ditugu. Oporretan joaten gara batzuk batera, gelditzen gara, lehen esan dizuedana, ez, inurritegiak WhatsApp talde bat dauka, baina gero azpi taldetxoak dauzkagu zonaldeka.
Eta adibidez, batzutan egiten ditugu, kroketa zaleak gara, inurriak, eta orduan egiten ditugu kroketa dastaketak. Egiten dugu pizkatxo bat ere gure inguruan, suertatzen zaizkigun gauza, kontzertuetara, eta horrela. Osea, azkenean, gu beti izaten dugu, ez? Minbizia hitza zer da, min bizi, ez? Eta orduan, bizitzari aurre egiten diogu. Gure leloetako bat da hilarte bizi. Eta orduan oso argi daukaguna da bizitza ematen diguna egingo dugula. Orduan parapente batean bota barba gara ere, hor gaude, ez, inurriak ametsak betetzeko. Ni igual ez horretan, baina Baten bat, hainbeste jenderen artean. Eta oporretan joaten dira, egiten dira gauza desberdin asko. Eta adibidez inurri eguna pasada bada, zen asko eta asko ezagutzen gara WhatsApp taldetik, baina ez dakigu nor den bestea. Eta inurri egunean batean batek esaten dizu, ni ez daki nor naiz, zurekin hitz egin nuen. Orduan horrek ere lotura desberdin bat egiten du. Eta gero nik uste du saretze honek egiten duen gauza bat dela guri nola zaintzen gaituzten. Inurritegi osoak, eskago talde desberdinak, ez, yoga ematen digun, olatzek, ikusten dituzu, eta, dira gure amatxu. Eta orduan horrek, asko lotzen du ere. Bale, zer egingo dugu? Zenba denbora goaz? Ja, eske oso txiki dago. Amos? Bale. Zer egingo dugu? Itxiko dugu hemengo batekin. Bale. Bai, galderetako bat, hau adibidez. Bale, bota. Prestatuta genuen bat lehen ere aipatu dugu, ez? Baina hau ere zure esperientzia edo zuek egiten duzuena minbizitik abiatuta, baina gero hau ere agertu da, eta feminismoa ere aipatu duzu, eta Jesus, zenbat kope ematen ari naiz, akompainamendu feminista egiten duzuen enean, gero ez dakit harreman duzue alde batetik edo harreman duzue zuek eta harreman dugu gizarte moduan gaixotasunarekin eta zaurgarritasunarekin. Ez dakit, prozesu hontan ere jendeak egin duen ispilu hortan, zure ustez zelako harremana daukagu gaur egun, ez dakit, hori, gaixotasunarekin, zaurgarritasunarekin. Nik uste dut hor zaurgarritasunarekin ere, eske emakumea beti erakutsi digutena, ez da, zaindu behar dugula. Eta orduan hor ikusten dugun arazoetako bat ere da, emakumea gaizotzen denean, gizoneskoek nola zaindu, edo nola egin zaintza hori. Orduan ikuste dut ere, hortik hasita inurritegia emakume sortutako talde bada, gure artean zaintza horren errestasuna sortzen dugulako. Eta erantzun bat sortzen dugu horren aurrean. Zeren, ez dakit, eske zaila iruditzen zaitere zatean nola, edo, ez dakit. Bai, eske egia da, persona bat zaintzea ez dela dagoen posiziorik errexena, eta are gutxiago horrelako egoeretan. Aurrekoan liburu aurkezpena izan genuenean ere, liburua idatzi duenak esaten zuen. Hortaran indoan. Hasi zarenean ere konturatu naiz horrekin zeuden dela. Berarentzat errezago dela gaixo izatea, zaintzea baino. Eta orduan, karo, nik ere ulertzen dut ze zailtasun dauden horren aurrean. Baina, karo, zaintza hori ni adibidez amaren etxera joan nintzen, gaixotu nintzenean. Ez? Eta nora soaz beti, ez? Zaintza hori erresten dizun pertsonaren gana. Eta orduan, gaixotasun hau, bularreko minbizia eta minbizia hauek emakumezkoetan ematen direnean, zaintza hori nork ematen du. Edo nola lortzen duzu zaintza hori. Bai, eta gero planteatzen dizkigu ere, aipatu dituzun 1000 galdera horren aurrean, gero zaintza hori ere pertsona batengan jaustea dena asko zailtzen du, orokorrean,
eta ez dakit, gero lanera buelta, osea, 1000 gauza dira horren atzean ere, pentsatzen dut strukturalki zailtzen duena zaintza, ez? Eta gero ekonomikoki gaixotasun hau oso garestia da. Claro, hasten zara tratamendu desberdinekin, osea, ez dut esaten, guk osakidetzan eta debalde daukagu edo, publikoki ordaintzen dugu, baina esan nahi duana da, guk ez dugula beste leku batzutan ordaintzen da tratamendu bakoitza. Gure kasuan, tratamendu hori ez dago, baina horretaz gain gero gastatzen den diru guztia erabili behar dituzun produktuak edo zuzaintzeko edo kirola, ez dugu horretaz hitz egin, baina adibidez guri gomendatzen digutena da entrenamiento de fuerza egitea, osea, esfortzuko kirola egitea, ona delako berriro ez izateko bigarren minbizi bat, ziren, behin izan da beti aukera gehiago dago bigarren minbizia, baina, karo, askotan zailtasun pilo bat daude, ziren hor ekonomikoki gaizki dagoen jendea ere badago, eta nik gaur egun ez dakit, baina azkenengo, 2022 ona, eski ezin dizuet esan zenbat diru gastatu dudan nutrizioan, kirola egiten, hori ez dago psikologoetan, hori ez digute ordaintzen. Bai, fisioak ere. Eta fisioak, soru pelbikoa, arazo pilo bat daude, suplemento pilo bat hartzen ditugu ere, azkenean gure gorputza ez dagolako berdin, gauero bolak igotzen zaizkigulako eta hartu behar duzu magnesioa, bestea, ez dakiz zer gu kirolariak bezala, gu berdin. Ez daukago hor Ranerrak suplementoa, azkenean. bai, ranerrak gara bizitzan. Eta, bukatzeko, Vale. ez? Bagenuen galdera bat, ez dakit, eta lehen aipatu duzu, ez? Minbizi hitza badituela bi alde horiek, ez? Mina eta bizitza. Zuk ze harreman dituzu horietako bakoitzarekin? Begira, nik minbizi hitza hasieran oso hitz potentea iruditu zitzaidan. Niri spoiler bat egin zidan medikuak, eta telefonoz deitu zian, eta esan zidan nahi etorri lagunduta. Orduan, nila hor banekien minbizia nuela. Azkenean, bestela ez dizu esaten etorri lagunduta. Hasieran, eta ez dute esaten onartu behar denik gaixotasun hau, baina egia da onartu behar duzula gaixotasun hori duzula momentu horretan. Eta orduan, niretzat minbizia hitza hasieran zen oso gogorra, eta pasatu dira 4 urte eta batzutan iruditzen zait amez gaizto bat izan dela, ez? Eta esaten dute zait gertatu, eta gero esaten dut, bai, gertatu zait. Baina gaur egun, esan dezaket, minbizi horretatik gauza oso onak atera ditu dala. Eta tribuan sinistea ere, eta akonpainamendu hau egin alizatea beste puntu batetatik eta gure esperientziatik egitea hau, iruditzen zait bizitzak eman digun opari badela. Ni beti esaten du, ni beti ospatzen du nire urtetzea eta gero gehi 3, gehi 4, gehi 5, osea, banoa egun horretan ere ospatzen. Eta nik ikusten dudan azkenean da bizitza opari badela oraintxe bertan. Hasieran esaten nuen deskontuan nengoela. Eta gaur egun esaten dut bizitzeko aukera gehiago ditu dela. Eta orduan horrek irakatzi dit ere bizitza disfrutatzen beste modu batean. Saiatzen naiz azkenengo urteetan ere haserreak eta jende negatibo hori nire ingurutik kentzen. Uste dut ez doala inora. Azkenean ez dakigulako inork ez dakigu, bihar non egongo garen. Eta igual guk ikasi dugu beste modu batean, azkenean amildegi horren aurrean egon garelako, eta ez digutena irakatzi da, edo nor egon daitekela amildegi horretan, edo beste egoera batean, bihar ez dakigula nor egongo den. Orduan disfrutatu dezagun pixkat, ez, bizitza, guk esaten dugun bezala, ez, hilarte bizi. Ze polita. Bueno, horrekin listo. Amaiera ezin hobea. Eta orain, beti egiten diogu gure gonbidatuei, aize? daukagu sekzio bat, deitzen dena patatometroa.
Aldatzen dugu tonuz guztiz, Osa, cambio de Orain ja, ja, ja. radical. De repente gaude Buena Fuenteren programa. Hoxe. Iturri ona. Neurtzen dugu testa azkar baten bidez, norden gure gonbidaturik arabarrena. Vale? Orduan dira, kultura generaleko eta pixkat guri okurtutako galdera batzuk, erabakitzeko norden gure gonbidatu arabarrena. Egia da, lehiakide batzuk bastante potenteak dauzkazula, eski jendea oso arabarra da. Orduan, Zorionez. Denak ezagunak edo. nire lehengo galdera da. Noiz egon zara azkeneko aldiz, Gasteiz ezten Arabako herri batean. Wow. Bustuan, La Guardian. Osea, Abuztuan. Wow. Txini. Igual lehenago, berandoago naiz, baina... Martxoak 18. Bai, salantzan dago, egon naizen non baiten edo. Eta La Guardia usurbilen, gainera usurbilen egongo zinen igual ostean, bai, ez? abuztutik ona... Gipuzkoa bai. Igual baina 6 edo kano, 7 aldiz, Baina sarea da, Pentsatzeko moduko. Ez, bueno, estibalitzen egon naiz ere duela gutxi bizikletarekin. Mojekin kafe bat hartzera joan zinen. Gutuna irekitzera. Bueno, beste aukera bat. Aukeratu, ama, itoko naizela. Aukeratu arduzu bat. Euskal pastela, pantxineta, garrotikoak edo goxua. Bat ez dakit ez da zer den. Baina, bueno, ni goxua. Egia da, ni gaur egun ez duala azukrerik hartzen, baina... Azukrerik gabeko goxua bat. Hori da. Ez dakit zapore honen izango nukeen. Sosua, bai. Baina, bueno. Vale, gero, orain, aizek dauzka hor... Gero hau da zaiena, nire ustez. Bai, geografia Ez naizelako momentua. arabarra, agiaren naizelako arabarra. Hemen daukazu, Arabako mapa eder bat, Vale? eta nik botako dizkizut 3 herri, eta zuk kokatu behar dituzu mapan. Erresa dirudi, baina komplikatzen gara pixka bat. Vale, lehenengoa da Burgelu. Vale, Burgelu. Hementxe, Burgelu, bai. Hementxe. Atxoina, Gara, hemen ondoan. Eta hemen non dago hemen? Burgelu dago Dulantzi eta Gasteiz artean. Claro, baina non dago? Hori da, orain non dago. Claro. Baina non dago nik egia esan? Ni jarriko nuke hemen. A ver, Inguruan. itxatxi. A ver. Wow! Venga, ondo. Bastante bikain. Ostia, ba, nik jarriko. Eta badakin non dagoen, baino mapa, oi ama. Uf. Bigarra da Leza. Vale, Leza dago Errioxa inguruan. Bueno, bastante ondo, Orduan, baina, karo, nik jarriko nuke hemendik igual, baina ez dakit. Jarri. A ber, itxoin, pentsatuko dut pixkat, hemendik jarriko dut. Ea, Dakit, Epa! Ona. oso ondo. Talentu bat. Beti penkatu dut historia eta geografia, osea que... Ba, ez dirudi. Claramente irakasle txarrak izan dituzu. Bai. Eta azkena da Herriberagoitia. Riberagoitia, Iruña oka ingurutik dago pixka bat aurrerago. Bakizu ez gertatzen den irakaslea naizenez, eta ordezkoa izan naiz urte askotan. Orduan, klaro, daukazu... Eskolak egon diren lekuak gutxi gora bera kokatuta dauzkat, baina, karo. Ea. A ber, Riberagoitia... Hemen di jarriko nuke. Venga, Ez dakit a ver. ordenen, hori zalantzan daukat. Wow! Ondo, Ondo, Argi dago irakasle hoiek. De hecho, barkatu moztu Ez ditut. perfecta. Hirurogeita hiru eskola desberdinetan egon naiz 17 urtetan, así Claro. que... Wow. Hori ere, meloi hori ez dugu zabaldu, baino, beste baterako eskuntzaren gaia jorratzen dugunean. Bai. Ez geografia, bueno, amarrekoa. Amarrekoa. Bai, Egia ondo, da, gero,
badakizula non Esan dauden, didazuenean, esan du, Baino- aber sartzen dudan bakoitza. Baina, bueno, Bai. erabaki duzu ez Josik joatea, noa. baino behintzat mapan kokatzen dituzu. Vale, orain, zein izan da, jaso duzun, ze ondo hitz egiten duzun euskeraz, Gasteiztarra izateko, edo arabarra izateko, ze melodia, originalena. Claro. Beste meloi bada Beste hori, meloi eh? bada. Igual, Baina inurriren arabarra batek zara, esan da edo inkluso. Gasteiztarra? Galdera zein izan da, barkatu? Zein izan da, jaso duzun originalena? Ba, zure gurasoak nongoa diren, ez dakit. Ez dakit. Hor, Ez dakit, zer jaso dudan horrela, bai askotan... Zer rollo, baina Gasteiztarra, Bai, hori bai. Gasteiztarra. eta gurasoak nongoak. Eta, ba, hori beti, baina nik uste dut txikitatik jaso izan dugu gauza bat izan dela. Bai. Eta gero gainera askotan erantzuten dugu, eske Gasteizen gero eta euskera gehiago hitz egiten. No? Gainera justifikatzen. Ez, justifikazio bat jartzen duzu, ez dakizulako... Eta gero baina, bueno, irakaslea da, no seke. Bai, normala euskeraz dakizu Claro. irakaslea zarelako, Komeni. ez? Eta, Bai. baina eski ez dakit horrela, gainera esken denboraldean inork ez dit esan, Gasteiztarra zara? Lehen askotan gertatzen zitzaidan. Pedagogiak funtzionatu du. Inorritegian ez dagoenez epairik eta eserrez, eta ordan ez du inor galdetzen. Baina, Ez, Gasteiztarra, zorionez. zu Gasteiztarra. Bai. Ba, Vale. pedagogiak funtzionatu du orduan, Eta, Gero, azken bigarrena da, araba erlijio bat izango baritz, zure ustez, nora egingo genuke peregrinajea? geografian gainera atera duzun amarreko honen ostean. Wow. Izan daiteke, nora esan duzu joan zinela bizikletan Metafora. aurrekoan? Estibalitzera. Izan daiteke estibalitzera, Gaietak egitera mojekin, Izan a ber, daiteke nahi ez da duzuna. txarra. Usur bilerare izan daiteke. Ba, erlijio bat zaila ikusten du, zeren ikusten ditut hainbeste erlijio desberdin, igual Gasteizen, ez? Eta egoera guztietan. Ez dakidala... Baina erlijio guztiek ez daukate bueno, guztiek, nik ezagutzen dituan batzuk behintzat, denak ez ditut ezagutzen, sorpresa, daukate peregrinajea, ez dakit, garrantzitsua den leku batera, ez? Bai, baina Araban, bueno, Ba, ez genuke egingo ez gure genuke erlijioan. peregrinajerik, ez? Ondo gauden bezala, ez? Vale, eta azken, haunzuk egingo duzu. Egin. Vale, azkena da, ez dakit alkoholik edan dezakezun, edaten duzu. edaten du noizean behin, baina... Baina, bueno, galdera hau da guztiz arabartasuna nortzeko galdera bat. Zein da zure edari Bueno. alkoholdun gustokoena? Ba, azken demoraldian gutxi edaten dut eta kalimotxoa izaten da. Edaten dudana. Arabako ardoarekin, Baina hori da. egindako kalimotxoa. Gainera, hori da, guri ez digo balio ardo txar batek, nik egiten du kriantza batekin edo erreserba ardo batekin. Gainera. Bueno, Espuma beste kolore batekoa da, egiten baduzu horietako ardo batekin. Probatu beharko dugu. Nik kalimotxera naiz, nire familiak momenturen baten akatuko nau, baina konturatu arte kalimotxera naiz, eta jasota. Probatu. Aholku hau. Listo? Bai, horrela, ez? Bai. Ba, bukatzeko, bueno, karpeta daukagu hemen beti bezala, eta azken saioan, susto hartu dut musikarekin, eta azken saioan, Oiana Fernandez de Barrenak, ekarri zuen Zurine Hidalgo, Arabako pertsonai gisa, eta, ez dakit, zein izango litzateke zure pertsonaia hor urrengo saioan karpetan usteko. Izan daiteke inurri bat, edo ez, edo elefante bat. Ba, egia da inurri gutxi gaudela Araban, oraintxe bertan. Espero dut beste batean gonbidatzen banauzue aukera izatea inurri arabar bat jartzeko karpeta horretan, ere? Zu jarriko zaitugu bestela. Hori da. Nire izena esan dezaket, nire buruari eta broma da. Niri arabar moduan asko gustatzen zait, eta uste dut gaur egun, eta gaina zuen programan egona da, ere.
ezagutu nuen nirekin batera lanean gizartetxe batean, ludoteka batean, eta gaur egun niretzat oso ipuin kontalari ikaragarria da. Asko maite duan pertsona bada gainera, urteak pasatzen dira eta umeak dituzten lagunak eta joaten dira bera ikustera eta entzutera, eta nik nire kasuan joaten naiz bera ikustera umeri gabe. Ez dudalako umerik, baina bueno. Eta Ane Guevara asko gustatzen zait, eta iruditzen zait karpeta horretan sartuta egon barko litzatekela. Ba, hemen egongo. Pues perfecto. Ane Guevara apuntatuko dugu. Bai. Eta horrekin, listo nahia da. Mila esker gaur Baleara etortzeagatik, hor konexioa egin dugu animali txiki batetik, haundi batera. Eskerrik asko zuei. Ez dakit zerbait gilditzen zaizune esateko. Oso gustora sentitu naiz, eta eskerrik asko ere gure ahotsa entzuteagatik, zeren guretzat oso garrantzitsua da hau. Zuri. Pues hori, urrengo arte, entzule hoi, egongo gara korrikako kilometro. Aldapan gora, kar. Eta hori, eskerrik asko, zuri. Zuei. Eta eskerrik asko Aneri ere bere poemagatik. Hori da. Agur.